Bazen behin, ume talde bat parkean jolazen. Hor, ibiltzen ziren beti aitara, saio eta ere. Pozaren pozez euren artean barreak botatzen. Urtean zerre beste ziatzen duten eguna eduzen, abenduak 24. Egun hartan, ume guztiak oso pozik zeuden. Olentzero opareak banatzen zituen gaua heldu baitzen, eta denak euren opareak jasotzeko irrikitan zeuden. Gaua heldu eta Olentzero etxetara sartzen hasi zen, etxe guztiak alaitasunez estako eta postasunez betetzeko helburuarekin. Hurrengo egunean, umeak ohean egoteko ezin egona zela, eta goiz esnatu eta lamaladan zuhaitz azpian zen zegoen. Ikustera joan ziren, bertan opari pila ikusi eta denak zabaltzen hasi ziren. Alaitasuna eta postasuna etxe guztietara elebatu zen. Batera izan ezik, Martinen etxera. Martinen zuhaitzean ezer ez zegoela ikusi, triste ipini eta negarrez hasi. Arratsaldea heldu eta Martin lagunekin parkeran jarri zen. Bertan, ume guztiak postu Olentzero preparitako postalioekin jolasean ari ziren. Martin izan ezik, berriz ere triste ipini eta negarrez hasi zen, zer egin ez zekiela. Umeak hau ikustean Martinek banago bildu eta oparirik ez zeukala ikustean euren opariak eskegi zioten. Martinen aurpegia irrifarra agertzean hasi zen, oso pozik zegoen. Parkeko ume guztiak batera jolasten hasi ziren. Postasuna protagonista nagusia zen. Parkean eta nola inoiz, baina zoriontsuagoak ziren.